Lehenik eta behin mila esker etortzagatik halako formato berezi honetara, baina egoera historiko bereziak tokatzen zaizkigu bizitzea, eta nolabait ere, lehenik eta behin mila esker, eta bueno, posten naiz, zue guztiak ondo ikustea eta osasunez ikustea. Gaurko honetan, Euskal Herria Bilduk berriz ere bere herriaren aurrean hitz egin nahi du eta bere herriari hitz egin nahi du. Eta behin gogoratu behar dugu egoera gogor bat bizitzen ari garela, etxean gaudela, askok eta asko zaintzarekin arazo itzelak dituztela, gure komertzianteak, gure autonomoak, bere tabernak dituztenak, restauranteak, enpresa txikiak, kezkatuta daude, egungo egoerarekin eta etorkizunarekin daiteken egoerarekin, eta nola ez, nire lehen agurra beraien guztiontza da, eta baita ere, nola ez, eta garbi esan da, osasunbiden eta osasungintzan lanean ari diren zerbitzari publiko nola baita ere lehen lerroan daudena koronavirusari aurre egiten, ez? Baina, dudari gabe, egoera oso gogor bat bizitzen ari gara, eta horrela saldu bertzaio jendeari, jendeak pertsona eta lehen pertsonan bizitzen ari delako. Prentsaurrekoari hasiera emateko termino politikoetan esango nuke guretzat funtsezkoa dela azken astetan gertatutakoari errepasotxo oso labur bat emateaz. Azken asteetan egiten badugu nolabaiteko azken asteetako balantzea, esan daiteke nolabait ere kutsaduraren kurba esponentzialki igotzen ari dela, eta hildakoen kurba esponentzialke ere igotzen ari dela. Esan dezakegu, Euskal Herrian, momentu honetan, 7.000 inguru kutsatu gaudela, eta 312 hildako ditugula jada. Horrek noski, beti esan dugun bezala, bada datu bat termino sanitarioan ematen dena, baina baita ere esan behar dugu, beti esan dugun bezala, krisi honek beste natura batzuk bat dituela ere bai, alor sozialean eta alor ekonomikoan. Gure datuen arabera, termino ekonomikoetan ez orain, azken asteetan, gure barne produktu gordinak 0,5 galtzen zuen astero. Beraz, 2 puntu hilabetero. Beraz, halako egoera batean ja bat gauden. Bigarrenik, utzi ezazue esaten gauza bat guretzat ere funtsezkoa dena momentu honetan. Asko aipatzen da elkarlana, asko aipatzen da denok batera joan behar garela, eta gu horrekin ados gaude, eta ez bakarrik ados, tresnak planteatu ditugu hori horrela izateko, baina batzuk uste dute kritika egitea nolabait ere debekatua dagoen gauza badela momentu honetan. Eta guk aldiz uste dugu arduragatik egin behar diren kritikak egin behar direla, baina termino eraikitzailetan egin behar direla. Kritikak herri bezala hobeago egiten gaituzte. Eta gure ardura politikoa da gauzak esatea. Esatea beti tonu honean eta beti formak mantenduz. Eta hori egin dugu lehenengo momentutik. Gu lehenengo momentutik esan egin dugu eta berriro errepikatzen dugu gaur. Hemen gauzak gaizki eta berandu egiten ari direla nola baitere laburpen gisa. Eta hori kritika bada noski, baina kritika eraikitzaile bat da. Hori esateagatik guk isekak, insultoak, adjetibo guztiak jaso ditugu, baina gaur ez da eguna eta datozen asteak ere ez dira egune izango nolabait ere horri termino beretsuetan sekulan ere ez erantzuteko. Ez dut horretan ez da minutu bat ere galduko gauza horiei erantzuten. Euskal Herria Bilduk bere herriari gauza bat planteatu nahi dio, argi eta garbi. Gu badugu tesi bat, eta badugu estrategia bat. Ez dakigu bestek ze tesi eta zer estrategia duten. Gu badugu tesi bat, eta badugu estrategia bat, tesi horrekin koherentea dena. Lehenengo momentutik esan genuen, guretzat osasuna zaintzea zela lehentasunezko gauza, eta lehentasunezko helburua. Eta horrekin batera esaten genuen, etzegola inbertsio ekonomiko hobeagorik pandemia gelditzea baino. Hori zen gure tesia, lehenengo momentutik defendatu egin duguna. Eta guk uste dugu horrekin batera orain, eta lehendik ere bai, baina orain, EH Bilduk estrategia bat planteatzen du. Koherentea dena tesi horrekin. Eta zein da estrategia? Momentu honetan berriro diogu. Osasun krisiari aurre egin behar zaio, eta egin behar zaio aurre lehentasunez. Kurbak gelditu behar dira, eta kurbak esponentzialki igotzen ari dira. Bai ekonomikoa, eta bai pandemiarena.
Eta beraz guk komunitate zientifikoak erabiltzen duen kontzeptu bat berrartu egiten dugu. Mailukaren estrategia behar da orain. Momentu kritiko batean gaude. Koronavirusari aurre egiteko, momentu kritiko batean gaude. Eta horren aurrean batzuk plantatzen dute komunitate zientifikotik mailukaren estrategia behar dela. Hau da, virusaren propagazioari mailukada bat eman behar zaiola. Eta gu horren aldekoa gera. Zertarako kurba gainditzeko eta egun dagoen kurbaren esponentzialki igotzen den tasa jeisteko. Eta hori da Euskal Herria Bilduk planteatzen duena. Eta hori bi fasetan planteatzen dugu. Lehenengoa atzo berandu eta gaizki Madrileko gobernuak iragarri zuen. Jendea etxera bilari behar da, baina ez ekonomia koman sartzeko, baizik eta nolabait ere esentzialak ez diren aktibitateak gelditzeko, inork ez du planteatzen ekonomia zerotan ustea. Gezurra da, eta gainera ekonomia ez dago zerotan momentu honetan. Baina Confebaskek berak ere onartu egin du, industria momentu honetan eguneko 50ean ari dela. Baina ostalaritza, komertzia, itxita dago herri honetan. Eta beraz, zerbitzu minimoak mantentzeko aktibitate ekonomikoaren herena da mantendu egin behar dena momentu honetan gure ustez. Eta horretarako, nola baitere, lehenengo fase horretan hori egin behar dugu. Propagazioari mailukada bat. Eta denbora hori irabazi, material sanitarioa lortzeko, testak berreskuratzeko, eta denbora irabazteko. Eta tamaino ekonomikoetan bypass bat egin behar da. Egungo egoeratik aterako garen egoerara. Hori da lehenengo fasea planteatzen dugu. Bigarren fase honetan, noski, neurri ekonomikoak hartu beharko ditugu, eta dirutza eta diru publikoa erabili beharko da, bi alorretan. Bata, familiak eta langileak bere soldatak eta bere rekurso finantziero ekonomikoak mantendu ahal izateko. Eta bi, enpresak, gehien bat enpresak, bere koste fijoak, bere koste strukturalak, finantzieroak, erogastuzkoak, mantentzeko. Horretarako egin behar da bypass bat, mantentzeko bizirik familiaren eroste, ero, konsumo ahalduntzea, eta baita ere enpresak dituzten koste fijoi aurre egiteko. Inork ez du planteatzen hemen industriaren aurkako estrategiari. Alderantziz, inbertsio ekonomiko handiena eta hoberena eta eraginkorra da espreski industria hori mantentzeko, lehiatzeko eta berpizteko momentu honetan egitea egin den planteamendua eta planteatzen dugun estrategia mantentzea. Eta bigarren fase horretan, badugu guk ere bigarren fase horretarako nolabaiteko plan garbi bat. Esponentzialki igotzen ari den kutsadura tasa eguneko 0,3-0,5-era jetxi egin behar da. Eguneko 0,3-0,5-era. Momentu horretarako test masiboak egin behar dira. Korean egin ziren bezala. Rastreo masiboak egin behar dira. Jakiteko espreski, nolabait ere, zein populazioaren porzentajea dagoen eroez kutsatuta. Eta gero, hortik aurrera, egin beharko da, orain mantentzen ditugu neurri zorrotzoiek, nola baitere arintze fase batean sartzea. Hori da guk egiten dugun estrategia, eta hori da guk egiten dugun planteamendu. Neurri sanitarioak, neurri ekonomikoak, eta kontuan hartzea herritarrak, familiak, enpresa txikiak, autonomoak, komertzianteak, eta bar. Eta hortik, ateratzeko, norbaite pentsatzen baldin badu hau katarro bat bezalakoa dela eta egunen batetik bestera egingo dugula oso oker dabil. Hau luzea eta gogorra izango da. Baina hemendik ateratzeko eta honekin bukatzen dut, herri gisara jokatu behar dugu. Eta hemen beharrezkoa da Dinamarkan egin duten bezala alderdi politikoak, sindikatuak, instituzioak, enpresariak mai batean eseri eta estrategia honi nola garatzen den eta estrategia hau nola implementatzen den inguruko eztabaida bat egin behar da. Utzi bukatzeko azken erreflexio bat egiten. Hemendik aterako gera, baina horretarako nazio gisa erronka badaukagu. Eta erronka horri aurre egingo diogu elkartasunetik. Eta gehien dutenak gehiago ipini beharko dute.
ez dugu berriz ere permitituko, nolabait ere krisi honetatik ere, langilegoak, emakumeak, pentsiodunak gehien ordaintzea. Hori ez da posible. Krisi honetatik aterako gera elkartasunarekin, elkartasun nazionalarekin, denak gauzak ipiniz, baina gehien dutenek gehiago ipini beharko dute. Eta bigarrenik, krisi honetatik aterako gera ere bai, eta tokatuko zego horretaz hitz egitea, beste baloreetatik. Krisi honek hankaz gora jarri ditu neoliberalismoak planteatzen ditu mantra guztiak. Eta beraz, krisi hau, aukera bat ere bada. Eta atzo hartutako erabakiak aukera berri bat ematen digute. Bai Nafarroan, bai EAen. Hasi gaitezen denon artean gauzak egiten. Hasi gaitezen inguruan gauza hauetaz hitz egiten. Akordioak egiten. Denak nolabait ere gure esfortzu eta aleginak aman komunean jartzen. Badugu aukera bat orain, bai gauzak ongi egiteko. Bai, Euskal Telebizatik aurken iturriaz. Aurrera aurkena. Bai, Arnaldo, mesedez, Sánchezen gobernuak hartu dituen neurriak zehazki baloratuko dizkidazu labur bilduz, mesedez? Bai, bueno, labur bilduko nituzke bi gauza esaten, ez? Bata da, berandu hartutako erabakiak direla, eta nola baitere, ba, egoeraren larritasunak bultzatuta eraman dituela neurri hauek hartzen. Eta bigarrenik beste reflexio bat egingo genuke, izango zen lehen aipatutako, ez? Gure ustez, planteatzen diren neurriak nahiko argiak dira, eta suposatzen dutena da, ba, nolabait ere aktibitate ekonomiko ez esentzialak ez burutzea. Gure pena, eta gure kezka da, nolabait ere Madrilen hartzea halako erabaki bat, ez? Herri honetan baditugu baliabide intelektual, ekonomiko, sozial nahikoak halako erabakiak hartzeko. Eta neurri horiek nolabait ere hemen hartzeko eta hemengo egoera produktibo eta ekonomikoa kontuan hartuz hartzeko. Ez genuke behar inor kanpotik ezer eta halako erabakirik hartzea. Hori da gure frustrazioa eta gure pena. Baina hori egiteko herri honetan bi mai egon beharko liratezke, bat Nafarroan eta bat EAen. Eta uste dut orain aukera daukagula hori egiteko. Zen eta neurri gehiago hartu beharko ditugu. Ezia beste nolabait ere hemendik ateratzeko. Orduan hori da nik egiten dudan balorazioa. Ze pena ematen didan Madrilek hartu behar eta hartu beharra halako erabaki bat nolabait ere Euskal Herrian baliabide intelektual, ekonomiko, sozial nahikoak ditugunean halakoak hartzeko. Badakin norbaitek esango didala hori eskuduntza hori ez dagoela, baina badira formak egiteko, eta nire pena hori da.